Ekintzaile batek bere enpresa berria aurrera eramateko zeintzuk diren tramitazioak eta subentzioa jakiteko errastasun gehiago izango ditu azarotik aurrera. Zeren eta hilabete honetan Eusko Jaurlaritzak ekintzailetzaren euskal zerbitzu bat sortuko du eta web horri batean ezinbesteko datu hauek kontsultatuak ahal izango dira. Zerbitzu hau martxan jarri baino lehen irailearen 14an ekintzailetza foroa izango dugu Barakaldoko bek aretoan burutuko da. Hor sustatzearen prozesuan parte hartzen duten agenteek elkartzeko aukera izango dute.